Bueno, beste ariketa honetan berriz sarrerako iturria intensitate iturri bat daukagu. Eta operazionala berriz erresistentziekin inguratuta, beti konfirmatu beharko dugu berrelikadura negatiboa daukagula. Kasu honetan, U- sarrera inbertsora hemen azpian daukagu, baina ikusten duzuen nolabait ez konektatuta dagoela irterarekin. Beraz, berrelikadura negatiboa daukagu. V+, sarrera ez inbertsorea, beste osagaioetara dago konektatuta, eta badakizu hemen, mekanikoki hasi aurretik begiratzagun, operazionalaren ezaugarri horiek ia zerbait errazten diguten gauza. Begira, nahiko erraz ikusten da hemen. Hemen ditugu bi osagai horiek, intensitate iturria eta resistentzia hori, konektatuta operazionalera sarrera ontara. Eta hemen impedantzia altua daukagunez, hemen intensitaterik ez dago. Horrek esan nahi du, hauentzako muturrau dago zintzilikatuta bezala. Independente funtzionatu behar dute hauek. Hemengo intensitatea dena, etorri berdea hemendik. Beraz, zuzenean kalkulatu dezakegu tensio hau. Eh? Hemendik onutza dagolako konektatuta. Ados. Ariketan eskatzen digute intensitatea kalkulatzea. Iaz, diekiz. Bale, orden esan dugu, tensio kalkulatu dezakegula azkar, erraz, on eginda hemen. Bestalde, zirkuitu labur birtuala daukagunez, hemengo tensioa izan behar dugu hemen. Bale, orden tensio horrekin kalkulatu dezakegu erraz, intensitate hau, ez? Nik uste dut horrela joango dela ariketa, bale. Hemenik intensitate ez dugunez izan behar, hemen kalkulatutako intensitate guzti hori etorri behar da hemendik. Aiba, eta hori bera da eskatzen ari digutena, ariketan. Beraz ikustazu pixkatxo bat aztertu zirkuitoa mekanikoki hasi aurretik, ideia interesgarriak sortu behar zaizkigu honen ezaugarri xelebre hoiengatik. Bale, ia esan dudanak funtzionatzen duen. Ia, hasi gaitezen. Venga, beti bezala, hemen 0 voltio. Esan bezala, hemen izan behar dugu intensitate bat, eta hemendik ez dugunez izan behar honen sarrera delako, intensitate hau izan behar da hemendik datorrena, berdina. Orduan, hemen ez daukat, iba jarri berri, baizik eta miliamper bat izan behar dugu hemen. Plus, minus, hemen, home eginda, tensio kalkulatu behar dut. Zuzenean egin behar dut, bale? Orduen VA, hemengo tensioa izan behar da, intensitateo bider lau. VA, esango jarriko dut, VA edo V+, VA berdin, intensitate hori, amar ber minus iru, bider, lau kilomio. Lau bider, amar ber iru. Berdin, tak, tak, lau voltio. Hemen lau voltio ditugu. Lau voltio. Intensitaterik ez dago lako hemen. Bale, zirkuitu labur virtuala daukagunez, lau voltio hauek ere izan behar ditu hemen. Hemen ere lau voltio. Edo VA. Berdin, lau voltio. Eta honek eragin behar du hemen intensitate bat izatea horrela xe. I bat, jarri zaket. I bat, plus minus, zuzenean kalkulatu dezaketela. I bat, da berdin, lau, ken 0 zati bi kilomio. Lau, ken 0 zati bi kilomio. Eta hause zer da, lau zati bi miliamper. Bi miliamper. Bueno, zehaz, kargabiltza zirkuitu hau egiten, bale? Orain, bide gurutze honetan, hemendik intensitaterik ez dugunez izan behar, erresistentzia hau infinitua delako, zintzilikatuta bezala dago, intensitate hau hemendik etorri behar da. Hemen izan behar dugu azpi bat, eta hau bera izan behar da, hause. Azpi bat. Eta zer lazio daukagu hau eta honen artean? Kirchhoff edo egiten baduzu, norabideak aldatuta daudenez, I bat da minus I azpi isa. Horrek esan nahi du, I azpi isa dela minus bi miliamper. Zer dutzen zaizue? Harik eta erraxata azkar egin dugu, Nik pixatxoa jarraitu behar dut. Hemen ez eskatzen VO, baina kalkulatu behar dut. VO izango zen nodo honen tensioa. Eta nola kalkulatu dezakegu? Pues I bat ezagutzen dugunez, egin dezakegu hemen ohm, legea, orduen ia, VO, hemen ohm eginda, hemen egiten badiogu, ohm egiten badiogu, hemen ohm eginda, hemen ohm eginda, izango genuke, VO, ken lau voltio, gogoratu, VA dela lau voltio, VO, ken lau voltio, berdin kilomio bat, amar ber iru. Barkatu, amar zati kilomio bat, berdin, 2 miliamper. Zengiti hori da, I bat. Bale, orduen,
hau honekin dua, eta orduan geratzen zaigu VO dela bi gehi lau. VO da 6 voltio. Eta honekin ere, kalkulatu genezake, hemengo intensitatea eskatzeko baligute, iazpi, ez, iazpio izango zan hau ere kalkulatu behar dugu, iazpioa zutelako esaten, baina iazpi bi izan behar da, 6,0 zati iru mila. Iazpi bi da, hau ere, izango zan, ez du eixo, 6,0 zati iru kilomio, hau da, 2 miliamper berriz, 6 zati iru bi miliamper. Eta zein bat izango zen, iazpio. Bueno, hemen egiten badugu Kirchhoff, I-O sartzen da. Eta irtetzen dira berdin iazpi bat gehi iazpi bi. Ez ba, irtetzen dira norabide horrekin. Beraz, iazpio izan berda, barkatu. Bai, iazpi bi eta iazpio irtetzen dira. I-O da iazpi bat 2 miliamper, gehi iazpi bi dela ere 2 miliamper. Beraz, hau izan behar da, 4 miliamper. Ez digute eskatu, baina horrela xe izango zen. Ailegatzen delako, hori, 2 miliamper ateratzen direlako, beste 2 atera, orduan honek 4 miliamper eman beharko ditu. Ados, ariketa nahiko erraxa, baina tipikoa da hau ere bai.